produktua eta tradizioa zaintzea. Horixe da Masta Tabernaren filosofia. Gaur, beraien bazkidetako bat izango dut nire albuan kozinatzen, Garikoitz. Eta gainera, beraien eskaintzetako bat prestatuko dugu. Untxia, lekekin eta beste zerbait. Adi lagunak. Kaixo lagunak, hemen txenao, beste zaraustar batekin. Garikoitz, Arruabarren ahongi etorri nauzi. Bueno, oso ondo, irekin hemen ezin hobe. Sukaldari batekin, beak daka Masta Taberna zarautzen, bikote batekin, bueno, beste... Bai, nire Javikin, han geltua, landalan. Landalan gelditu da, lagaldik etortzen. Bai. Vale. Egia esan, bi bazkide dia, bilak egoten dia burubelarri beste lantalde batekin, eta gaur ringo deuna da hemen elkarrekin, nik ontarraizka batzuk ekarri ditut, hemen ceviche antzeko batekin iteko, eta bestaldezuk zure txeko errezeta ehar bat ekarri zu. Gure kartako errezeta bat da, lekak untxiakin eta txilindroi saltza batzekin. Ikusiko zue, ze untxi eharrein goun, guk otanraizkak pentsatzen nahiko goxoak ingoitugula, eta aldi berian jakingo deu Mastan zertan ibiltzen dian, eta Garikoitzen ibilbidea sautuko deu. Adi lagunak, saio bikaina atorreta. Bueno, lagunak eta Garikoitz, garatuko izuen ni lehendabizi otarraizken errezeta. Dala, otarraizkak aguatxile erara. Hau da, errezeta bat mexikarra, ingoitugu otarraizkak gordinikan zuritu, ondo garbitu, eta ingoitugu marinatu liman zukuan. Liman zukuan, eta baitare piper jalapeñua moztuko ditugu, eta bertan jarriko ditugu. Eta gero, hoi ja, ingoa bere zukutan zukaldatu, eta hemen dakau martorria, tipula, luzok errospinduak, eta baitare xibuleta. Hoi ingo deudena txiki, eta gainetik jarriko jau, geho plateraratzeko garaian. Eta igaratu gu Garikoitz mesedez, zuen etxen iten zuen errezeta untxiekin. Gu... Ingo duguna da, lehenengo, untxi xolomoak atera, bale? Gero, daukagunean, karkesekin, markau ingo ditugu, bale? Eta gero, atera, eta sofrito moduko bat ingo dugu, bale? Jamoiakin, baratxuriakin... Ja markatu deun leku hortan, ez da? Oidek. Ja batzu ja, urdai azpikua, eta tipula. Oidek, eta txorizero pulpa. Eta txorizero pulpa. Hori ondo murriztuko dugu, ez da? Oidek, eta gero... jarriko deu karkasak, da urakin bustiko deu. Vale, urakin karkasak tapatu eta gixatzen salda iten utzi, ez da? Oide. Eta gero, patata bat egosiko deu, gero krematxo motako bat iteko, eta lekak oso finak kortatu, gero eskaldatu, eta gero saltatu egingo ditu. Eta gero, platergatu deu. Eta gero, platergatuko deu, xolomo markatu. Oide, xolomo markatu, zatitu, eta hor dana jarri. Dena jarri, txukun, eta ikusiko zuze plater fine. Eta gaina ikusi zu, esan dezuen bezala nola geixatzeuen, da taberna bat Masta, oso janari tradizionala dakaela, baina oso kurrauta esatean. Kurrauta, goxauta, gixauta, horretezuen. Denborazko prozesuak egiten ditugu. Oida. Sofritu oso luziak, salda oso luziak, eta bueno, hoi da... Eta hor... Hoi da gure esentzia, ez? Zuen esentzia, eta esentzia hori behaien plateretan asko nabarmentza. Egiten dutu zuen, almondiga hoi jabali janagu... Basurda almondiga, basurdea, almondiga atzuk ite ditue, baino, txapelak entzeko mogua. Azteko eta behin zorion egiten dezuen lanagatik, eta zautzen horako taberna txukun egiteagatik. Bueno, lana banatuko ditugu. Ni hasiko naiz adibidez untxia garbitzen eta markatzen. Eta lana aldeatuko ditugu, zu hasiko zean nire errezetakin. Bale, oso ondo. Adibidez, otarraizkak zuritzen, eta garbi utzi lomua, namazu bukaerako puxketa gutxi, baina alba deu tripa horiek atengo izkioen bizkarri zurrian dakana, bale? Bale, oso ondo. Venga, hoi zure kontu, hemen dagazu azalak eta botatzeko nabazu. Bale, oso ondo. Eta gero, garbi ikusteko, hemen platertxua utziko izut ja, bale? Oso ondo. Venga, hola sekudeatuko deu, eta inbiar deu errezeta, eta mingaina lleman aldi berian, bale? Venga, oso ondo. Bueno, Garikoitz, kontatu iguk, nola hasi da
Mazta taberna martxan. Guain urte eta piku jaso aztea, Bai, ezta? bai, urte eskaz bat, bai. Nolatan elkartu zinaten eta erabaki zenuten Mazta taberna egin? Madriden egiten dugu elkarlan, egin genuen, eta, bueno, beti izan dugu ilusioa taberna bat izaten, bale? Sasoiko produktuekin lantzen duen taberna bat, ez? Ados. Eta orduan, Bai, arki lortu dezu gaina. Geho, etxe askotan egin ditugulan, ordu asko egin ditugulan, eta geho, sortu zen, hartu genuen zarautzen zeon taberna bat 2 urte itxita zehola, eta, bueno, gu lan asko egin dugu, gu margoto dugu, gu... Zue konpondu ezu eta berra gauti bera, ez da? Gu konpondu dugu, aldeguna, ez? Claro. Eta, Nire gaina, da, taberna mitiko bat, sarrera txiki batekin, barra luze bat, eta gero komedore txiki bat polita barruan. Bai, eta jangela txiki batekin, bai. Eta, bueno, sukaldea txikia da, eta, bueno, aldeguna egiten dugu, baino, noi. Zeiz kantza topatuko dugu, da taberna berezia, Bai, eskaintza da, sasoiko produktu egin inago karta bat, eta asko aldatzen dugu. Bai, asko aldatzen dugu. Baina, basurden almondigak ezin diak endu. Oidek. Batzuk, Bai, ja india mastako platerak sortu dira, eta ja batzuk egongo dira ezin dianak endu. Horriten dezu ere, bai, beste briotxu baten iten dezuen hola... Txangurro donostiarra moduko bat, bai. Txangurro donostiarra, baina ondo gixauta, ondo gixauta, Bai, sofrito luze batekin, eta txangurro korala eta txangurro aragila jartzen diogu, eta, bueno, gero sandwich batean jartzen dugu. Hola, jala. Oidek. Gauza eharra, oso goxu egiten dezu. Oidek. Ondo. Zer gauza gehiago topatuko ditugu? Normala ematen du, baina lan asko dauka, bai. Bai, ez da. Nola kudeatzen dezu adibidez, Donostiarako txangurro goxo hori iteko sekretua da, o aldezu kontatu nola egiten dezun? Bueno, sekretua ondo zukaldatzea da, orduan. Txangurroak egosi, gero atea aragila, korala beste aldetikan, sofrituain, brandi bat bota, orduan, eta gero arraintzopa batekin... Aberastu. Bai, oidek. Hoi ematen dio potentzia eharra, bai. Asko gustatzen zu, azkenengo puntxo hori ematiak iztona, ez da? Bai, Nire bita almondien saltzan bai, gero iten dezuen beste onjokin paparra gainian, ez da gizeu. Dana iten dezuen, azken tokia hor, oso mimo askokin, egia. Bai. Bueno, eta esan dezun bezala, leku askotan ibilizatela lanian, adibidez, zein izan dekiri ibilbidea? Nundik noa ibiliaiz? Ni hasi nintzen Dani Lopezekin kokotxan, nintzen 2 urte. Dani haundilla, gora intziak enmendikan. Bai. Eta gero, joan nintzen Madrilera, Rikarkamarenakin indun lan, gero joan nintzen Kadizera, leku askotan formatzen zea, eta asko ikasten duzu, ez? Eta gero, hoi dena ikasi duzuna, Mastan platera latu. Oidek. Egia esan, leku askotan ikasi behar da, danetik ikasi behar da. Nik beti esaten dut, batzutan leku askotan ikasi behar da, ze ezin. Oidek. Eta, egia esan... Inbar dena eta irten dana. Bai. Eta zuen tabernako berezitasuna da, geure sasoiko produktuak initen dezu lana, ez da? Baso beltz baserriakin egiten dugu lan, hemen zarauzkoa dela, alba eta ustakiokin, eta denak barazki guziak han hartzen ditugu. Oain kalabazinak, oain piparrak, bale? Eta orduan, beraikin egiten dugu lan, ja, asiratik, bai. Bikain, eta hori da garrantzitsua, esatik handaka, bertako produktua, sasoikua eta freskua gainera, ez da? Bertakua, bertakua, porque daude gure onduan daude. Ondo, eta adibidez, gero, arraian bila, aragian bila, ere bai biltzezate, beti aldan neurrin bertakua, ez da? Oidek. Arrantzale batzukin hitz egiten ditugu, eta ekartzen digute, bai antxoak, eta bai egaluziak, eta bai. Bueno, eta uda hontan, ze eukiezu egaluziakin? Guandi jarritzen dezu eukitzen egaluziak hartan pentsatzen dut, za? Bai. Egaluziakin egiten duguna da, tomate eta egaluzien entxalada bat, baina pixka bat berua, orduan. Tomatia parrillatik pasatzen dugu, leheno pelatzen dugu, eta gero parrillatik pasatzen dugu,
eta moztu, eta egaluztia parrillan ebai, ora gordinikan, barrutikan, eta jarri, eta eskabetxe moduko saltxa batekin jartzen dugu. Ze gauza. Bai. Io nahi piperra utza pixka botako ziot, edo gatza bakarrikan? Gatza bakarrikan. Perfecto. Dai fuerte markau. Fuerte, dakat hemen fuerte ditu, Indarrakin, ondo markatu, beti errepuntxu horiek bere ikutu ematen dio, batzutan jendea errintzat ez. Errepuntxu horrek, agenien koloria, usaila eta zapore ematen. Proteina hor kalan izatzen da, eta hor da zaboria hor da. Bueno, eta hauek, ez dakit nahiko ondo garbitu dituten, ezurri gabe bintza lagaitut, eta hemen dazkau gero. Hemen dakan falda hau esate jo zuena, hau kendu ingo diot, lomito bakarrik handutziko dugu. Oida gona, falda, hoi kendu indar da. Eta lebain markatzea horakoet? Venga, perfecto. Faldai jarriko jo, ezin jo, Egia esan nahi hau labetik ateatzean nien hola kurruxkarire bai, ze gauza hona dan, Vale, faldak bai botako izkio, eta hemen lomitu bakarrikan garbi utziko ditugu. Ezin jo, Vale, horrekin zemuzoaz. Bai, orain... Nazu palillo txobat ateratzeko atzetik anzeak. Hemen digan badazkatela guzten dut. Hemen kajoian, hemen, beti nun baiten. Vale, goi, ez diat esplikatu berriri nola kendu, dudi gabe. Bueno, eta, karta, maiztasuna hundiakin aldatzen dezue? Bai, hilabetero edo bi astero zerbait berria jartzen dugu. Vale. Beti. Aspertzen garelako, edo beste produktu bat dagolako, edo... Sasoi aldatzen dalako, eta produktu berri bat etortzen da, eta... Oidek. Vale. Eta, zezan behar nizu, zein da hor artista? Zu, sozilua, horri biltzezeaten Gubilak, sukaldaria geha, eta apasionatua geha, eta, bueno, gubitan artean egiten gu platerrak, bai. Ze ona. Eta egia esan... Sozilua naparra da, ez da? Sozilua bai, kaskantekua da. Kaskantekua. Hor bion artian, hor bere handikan ekartzitun produktu eta gaztelan, no? Oidek. Alkatxofak, zaintzuriak eta dana handikan ekartzen ditugu, bale? Hor dagoelako, gu uste dugu hor dagoelako sasoi produktu horien kalitatea, ez? Dudi gabe. Hemen naparrua, askotan esaten du, Euskal Herriko baratza dala, ez da? Bai, oidek. Ona. Bueno, hemen txe, lehen da biziko urratzak nik uste inditugula. Untxia ondo garbitu, eta karkasak markatzen jarri. Oidek. Aurrenengo urratza nik uste errezeta honena martxan dakau. Eta otarrainzkena, ebagoaz bidian. Txukun garbitu, eta ikusi nola idan, ateatzen, kakaleku esango genuen, Kakalekua, hortigan goteia kaka guztik atzeaka. Eta ondo goten da atera, zeatik bestela, hauan ez dia oso agradabilek izaten. Igual prejitzen dianian, gehiago disimulatzen dia, baina gordinik andanian, hobeto izaten da kentzia. Bueno, eta lehendabiziko urratzak eman ditugunez, bagoaz lehendabiziko erreportaia ikustea, ados? Zehazki goaz Gaztelumendi tabernara, taberna oso mitikoa, eta ikusiko zue, errezeta mitikoa pentsatu duen. Goazen area. Hemen gelditzeka bueltaka. Eguardion Joseba, hemen gaude, Gaztelumendi tabernan, Nikoldo naiz, eta txelorekin nago, sukaldaria, ongi etorriak. Gaztelumendi ibilbide handiko taberna bat da, daukaia 82 urte. Ezagutzen du taberna zeteko nik kale nagusian jaio nintzen, eta bueno, etorretzen beti, aita eta amarekin, eta nola zen taberna hau? Bueno, pues taberna hau barra zaukan hemen, eta hemen goian zaukan, pues baserri bat bezala. Oso polita, erlojua erdian, eta gero urdai azpikoak denak tente, harrita. Eta bueno, zen polita. Eta bueno, guen dela 5 urte hemendik atzera, guen dauka gerentea da Antonio. Eta bueno, zer da hemengo gauzik beti onena eta saltzen duen gehiana, pikanteak. Gaztelumendiko pikanteak. Pikantez aparte ere dauka beste gauza, eguneko menua, gero ere dauka karta, pintxuak ere bai dauka, eta denetikan eta gaina produktua gehienez die hemengo produktuak, kalitatezkoak. Eta da mitikoa, guk esaten dugu hemen zer da Gaztelumendi, da mitikoa, taberna mitikoa. Sukaldaritza da tradizionala. Antonio, pues da italiarra.
Eta zer egiten du Antonio? Pues Antonio eguneko menuan edo kartan beti sartzen du pasta mota bat, beti sartzen du. Eta gauz ona da salsa carbonara. Hori berak egiten du. Mino italiarra bezala, Ez guk egiten dugun hemen bezala. Berak egiten du eta oso ona da. Salsa carbonara oso ona da. Bueno, oain joango gara sukaldera. Sukaldera txelorekin, handago, eta zer dago egiten? Zer dago? Pikanteak, normala, ikusiko dugu, abero egiten den. Ez deko jakingo errezeta, zeteko errezeta da, pixkat magikoa, ez? Eta sukaldera goaz. Hemen gaude sukaldean, txelorekin, sukaldariarekin, eta zer egingo dugu? Pikanteak. Zer dira pikanteak? Bueno, Gaztelumendiko errezeta ederrena. Zer eramaten du pikantea? Normala, haragia. Haragia eramaten du, mino ere bai eramaten du, pikilloak. Pikilloak eramaten du, bai oso ona die. Ematen dio toke bat, ez? Pixkat oso ona. Eta piperautza, gatza pitxin bat, eta tipula ere bai. Hasiko gara errezetakin, eramango dugu denak lapikora, eta gurinarekin nahaztuko dugu dena. Arrakasta oso handia daukate. Hemen Irun esaten dugu beti, nora goaz pikante jatera, Gaztelumendira, beste lekuetan ere egiten dute, ez? Beste tabernetan bino, Gaztelumendi bezala, ez. 20 minutu izango dugu lapikoan, eta gero sartuko dugu, txal haragi txikitua. Pikanteen historia da Angel Gaztelumendi, irekizun Gaztelumendi, oan dela 82 urte, eta hor hasi ziren pikanteak egiten. Hasieran oso ezberdina ziren, haragia zegon. Nola egiten zuten? Pues ogilarekin kroketa bezala, ez? Pixkat pikantea bezala, izango zen kroketa bezala, ez? Eta gero bai ja sartu zen haragia, eta guain da oraingo pikantea. Eta gero gatza eta piperautza gehituko dizkiugu. Eta beste 20 minutu egongo gara. Pikanteak oso agakastatxoak dira hemen. Eta jakiteko pixkat, aste bat normalean 1000 pikantea saltzen dira. Hori normalean. Eta aste hon batean, Irungo jaietan, zenbat izango dira? Gero irina botako dugu, masa bat bihurtzeko. Utziko dugu osten masa eta kroketa forma emango diogu. Eta tempura pasa ondoren, frigitzera goaz. Pikantez gain, beste plater famatuak daukate hemen. Kodilloa, errodabaioa, urdai azpiko iberikoak, besteak beste. Beno, Joseba, bukatzen ari gara. Hemen daukazu Gaztelumendiko pikanteak, dastatu nabe duzu, bakizu, Irunera etorri. Agur! Haupa pikote eta haupa zuen pikantia. Oide goi kroketa berezia, Bueno, kroketa pikantia alegia, baina egia esan, ze nasketa eharra, eta horrek egon behar du, ezin hobia. Hola, tragoske ehar batekin onduan. Bueno, bezarka handi bat eta jarraitu horrela, goxatzen, lekun bitiko horretan. Eta gu gurian jarraitu behar dugu. Beitu, hemen indiana da, karkasak markatu. Atea inbiar ditut guain, eta garikoitz? Bale, ateako ditut, eta olio hortan inbiarretena da, tipula sartu, baratzuria, eta urdai azpikoa, eta txorixerua. Bai, oide. No? Bale, oso ondo. Zuk beste aldetik, nire errezetakin jarraitzeko, inbiar dituzuna da, jalapeñua moztu, bai. Eta hemen ere bai, inbiar dezu. Limoi baten birrindura ateako dio, azalana, bale? Honekin ateako zu, azala baten birrindura eta lauran zukua. Bale, emango izu boltxo bat, bale, hemen txe, adibidez. Eta ingo zuna da, lehendabizi saltxatxua prestatu, eta gero tarraizka bertan marinatzen jarri, bale? Oso ondo, ezin hobe, tani esan detena hau atea, eta bertan barazki sartzen jungo gea. Oso ondo, beitu, karkasak ondo erreta, Ondo horreta bere ikutu ateatzeko, alegia, esan dezun bezala, bere azukrek eta ondo erre, karamelizatu eta torrefaktu puntxu hori atea. Eta gero garrantzitsua, hemen azpin, geldituan peatutako hau guztia, askatzen jungo atipulakin, da historiakin. Tipulan urakin, asko, bai. Askatuko eta hor gehatuko akiston saltza eharra. Bueno,
Eta honin gaina jarraitu behar dio ematen hemen, Garikoitz? Vale. Bueno, zure jatetxian. Jatetxe taberna esango genuen, ezta? Bai, taberna bat da. Taberna bat da. Gero... Fundamentuakin jateana. Oide. Vale. Jate txiki bat dauka, jangera txiki bat dauka, baina bai, taberna bat da. Taberna bat da, bai. Vale. Bertan, ze egiten dezue? Astelenetik igandea, o astegunen baten jai egiten dezue, edo? Aste hartetik igandera. Astelenen jai orduan. Bai. Ostelero gehienak bezala, ezta? Eta gero, temporada basuan, igande atxaldetan, igande gauetan, ez dugu irekitzen. Egiten dezu ere, bai. Vale. Baina bai, aste hartetik igandera, bai. Aste hartetik igande egiten dezu, oso ondo. Goiz da arratzalde, ezta? Hor gaina gaur egun bakizu taberna askok eta jatetxe askok gaueko zerbitzu ez duela maten, baina zuena gaua berezia da, ezta? Oide, gu gauetan asko lantzen dugu, bai. Bai, gaina dago herrian, hor kasko zarran onduan, eta hor jende asko bizi da, eta bakizu, jende askotan jatetxe ez da guten, kotxe hartu behar da, besti inberda, eta hor zaudete herrian zaudete. Eta gure bezeroak... Herritarrak dira, eguaretan lanian daude, eta gauetan etortzen dira, Bai, poteo pixka, pintxo goxo batzu jan, gehiago izaten dira, bueno, han eseitan ikusi baskari formalak iten, baina gehiago jutea jendea afari eta baskari informalak itea, ezta? Barran, eseita, pikatzeko eskatu, ezta? Bai. Eta jendea jakiteko, nolakoa da mazta? Zema jende sartzean gojatetxean? Zan deuzu txikia dela, baina zema jende sartzean? Mazta, jangelan sartzen dira, oi pertsona... Oi pertsona ondo. Eta geho, barra bat dakau, gure pareko barra bat, gure barra eta gero gure pareko barra bat dakau, eta hor, jendia, afaltzen edo bazkaltzen. Barra luze bat, taberna iztu luze bat, barra ondila, baina beste barra esateuna paetan kontrare bai barra daka. Eta hor dun jendia taburetetan jartzen da hor, jaten, leku egarra da. Eta jendia gaina, ez duen bezala, gehiago jutea pixkat baskari informalak, afari, beti da gehiago razioak banatzeko. Bai, denen artean banatzeko, bai. Bi edo hiru lau artean banatzeko, bai. Hoi da gure ideia hoi izan, bai, zukale txikia daukau. Lortu ezue. Eta ezin ditugu plater individualakin. Ondun, banatzeko izan behar da. Eta razioak horietan pentsatzen da, osea... Bai, pentsatuta daude banatzeko. Bai. Eta gaina oso aholkulari honak, zeatik anarea jutezea, sozio egotea gehiago taberna, karta hartzen. Bai, jabi ematen du, oso ondo aholkatzen du, ze hartu, noiz hartu, oneaino hartu, gero nahi bazuek gero alda errepikatu, beste zerbait hartu. Bai. Egia esan etxian bezala sentitzezean. Oso gazte grina ona, ez da? Gazte jendia. Eta musika importantea. Musika ere bai, ez da? Garrantzia ematen diozue. Bai, rapa asko jartzen dugu, eta gero hip-hopa asko gustatzen zaigu, eta jartzen dugu, bai. Hori zenek aukeratzei zeindek DJ-a hor? Javi da DJ-a. Bai. Musika frikia Javi da. Bai. Osea, errek ematen dio eundoko garrantzia musikak. Oidek. Bakoitza beria, mierda. Bai, claro. Ala izatea. Bakoitza beriakin. Ondo. Bueno, eta mazta hitza. Bea, nundik handator? Mazta. Mazta da... Zer da zehazki? Erderaz mastil de barko. Vale. Orduan genua da izena, itxasoakin... Zer ikusia dakana? Bai, oidek. Vale. Bueltak eta buelta ematen, esan un mazta, sonidoa politia daka, eta bueno... Eta hor galitu zan. Bai. Mazta da mastilla esango genuen orduan, ez da? Bai, oidek. Belauntzi baten eusteuna. Vale. Bai. Ondo. Eta gure logua, mastillan gainean, kazuela bat daukagu. Bai, kofa moduan, kazuela bat. En vez de bandera pirata, kazuela. Oidek. Oso ona, Oso ona. Eta hori zendena ideia izan nuan, nola bururatu zitaizuen hori? Hori, itxasoakin zer ikusia zen duen izena buelta eta buelta ematen, hori atea zen. Hori atea zen, eta... Bai. Bueno, eta leheno esan dezue, hasi zinatela eta zuek taberna dana txukundu zen utela, bai margotu, kumuna, sukaldia berritu... Oidek. Nola izan zen lan hori guztia? Bion artian, norbaitek gehiago lagundu zizuen? Ez, badaukagu beste bi sozio, baina ez daudela tabernan. Vale. Orduan beraiek lagundu ziguten asko, bai. Beraiek eta gure laguna, gure kuadrillakuak, etorri zian, baldosa jartzea, eta margotzea, eta bai. Denen artian, gure ilusioa zan, eta, bueno, danak
involukratu zian, ez? Ze ona. Bueno, eta bertan, zein dia sasoi, guain udaren pasako zenuten sasoi potentia pentsatzen dut, baina gero zein izaten dia sasoi potentienak. Gabon aldeare bai hor neixente meneu ukizezue, nei, asko gustatzen ziren sasoi bat da udazkena. Udazkena, vale. Guain da torrena, ez da? Bai, udazkenean, eiza, onjuak, produktu aldetikan... Bai, oso interesgarria da, bai. Bai. Onjoen platerra, ze jartzen dezue, nola iten dezue? Ba, lenguan egin genuen onjuak, kalabaza krema batekin, bai. Eta gero, euskal txerri papa bat, onjuan lehenengo konfita egiten ditugu, vale. Euskal txerrian grasakin, ona. Eta gero, marka betien ditugu. Gero markatu, eta plateraratu, gorringotxo batekin, eta papada puixketa batekin. Oide. Ze gauza ona, eske azkenian produktua ona danian. Bai. Tita, eta venga, platerea. Ez du behar besterik ez. Bai. Onda. Eta bueno, eta gixatzeko kontua, eta zatezuna beti amaman gixioak eta historioi edanak, zuk adibidez esan dezu bibilizea alde batetik beste ikasten, baina asko ikasi zu, etxian amamakin bai? Bai, netxian, ne amamak asko zukadatzen zuen, asko, salda oso luziak iten zituen, eta ni txikitatikan hoi ikusi dut, eta hoi probatu dut. Eta orduan, dakazu erregistro hori dakazu, eta orduan, geho egiteko orduan, bilatzen zu zapore hori bilatzen zu, ez? Bai, eta horreaino iritsi arte jarraitu gixatzen, da jarraitu murrizten, da jarraitu goxatzen. Eta gero behai probatu. Bai, Garo. Hori importantia da. Jode, hori kritika gastronomia hori baina hobia ez da, Gure txian gurea madare bai. Eta ama seituan esategu, le falta sal, le falta esto. Tiene que guisar más, Oide. Esto está duro, esto está... Bai. Onda. Ze onda. Bueno, hementxe, sartuet, tipula, sartuet, baratzuria, urdai azpikuare bai, guain, txorixerua batako jau. Vale. Bueno, telebista makizue gauzak igual bermaino askarro ditugula, hau utzi beharko gendun ondo potxatzen, ez da? Oide. Bai. Bota beharko gendun honea, gero, txorixerua, eta txorixeruan ostian, botako dugu karkasak, eta urez bete, eta utzi gixatzen luze. Luze, zenba denbora gixatzen dezu gutxi gora bera guztia? Salda hoi... 12 ordu ongoa. 12 ordu? Hoi ez, txikia dalako, baina gu tabernan... Kasuela handi bat egiten zuen. Salda handi bat egiten dugu, eta 12 ordu... 12 ordu, Bai, suabe jarrita, Suabe jarrita. Bai, irakitzen baino suabe. Bai. Salda honek iteko... Amona egitezun bezala, al olvido esatean bezala, las alubias al olvido. Hor bazterrian utzi, eta... Oidek. Ona. Bueno, eta honek olako fundamentu hartu dunean, esan deun bezala, hauek jo gixatuko zuen etxian, Gero gaina 12 ordu emango dio esaldai. Ingo deuna da, ura bota, eta untxia estali. Vale. 12 orduen eskeo, urgeia bota berko dugu, atento egon da ura gehitzen jun, bestela lehortu ingo zaiguta. Vale, oso ondo. Bueno, eta Garikoitz, gaina gaur egun, olako taberna indezuen, sortu dezuen taberna hori gaina zautzen eundoko arrakasta eukitzen nahi da, eundoko oi hartzuna, eta zeo zergatikan. Gaur egun bai taberna asko aurkitzen dira, kroketak inda, tortilla ez da ginundik karrita, dana prekituta atea, eta zuek egiten dezue produktu hartuta, elaboratuta. Nahi genuna da taberna batein sasoiko produktuekin. Osa, garagardo batean, eta leken plater bat jaten. Oina genuen. Lortu ezue, zorionak. Ingo deuna da, otarraizkauek bai ja, marinatzen jarri hemen, eta ingo deuna da, erreportai batea jungo gea, zeatikan gero gueltan falta zaigu. Lekak ingoitugu igual, beitu, Hau ingoitugu fin esan dezu, ezta? Bai. Adibidez, hola, erditikan, eta hemen hola bi oirutira. Bai. Vale, justu. Ingoitugu lekak mosten jungo gea, esan duen bezala, hoi marinatzen, salda gixatzen, patatak hemen dazkau, eta bitartean jungo geana da, fundamentu asko dakan, gizon baten gana. Usabal berri deitzen da, baki ondao, eta usten dut gaurkoan karrilera prestatu izkiguela. Guazen bertara, hemen gelditzen naiz ni, bainatxo hauek fin mosten. Guantxe arte. Kaixo Joseba, gaur Urzabal berria ezagutzera etorri zarete bakiora. Naiz Onpeli Ormaetxe.
dala 20 urte, etor ginen hona Bakiora taberna hartzera, nire emaztea eta nire semearekin hasi ginen lanean hemen. Lehenengo 10 urte edo, izan zen taberna bat pintxoak, eta gero gau eskopak hartzen ginen lokal bat. Eta gero ja, denporak aldatu direlez, gauek bajetu direlez, hasi ginen jatetxean moduen lanetan. Ja, 20 urte pasata ostean, hemen eukiduz neskari lanean Ari eta Irene, eta konbentzidu ziren hartu nahi dabela taberna hau. Saldutze eureri eta orain eure dira arduradunak eta oso ondo gabiz. Telenetik barikura etxen dira eguneko menua. Eta gero asteburuetan emoten dira kartara. Eta iluntzizietan edo gauietan bikote badekia. Honek gaur egun gu ondo joan garalez eukidune kartiegaz beurek bardin segitzen dira. Osea, guk emote izen duen janariak eurek emongo ditu bardin. Pintxoatan egia esan, ile gu baino beto gabiz. Eta gero, sukaldean, euren fuertea da, arrainak eta plantxara, eta gero guk eukidu moduen, bai bustana, bai sukalkia, bai karrillerak, albondigak eta txipiroiak. Hor dire gure fuertienek eukiduzenak eta euren hor segitzen dira. Barruen deku zen 7 mai, janariak emoten duz barruen bebai, terrazia kubiertu deku janariak emoteko, eta gero beste terraza bateku kanpoan, jakopak edo aperitiboak hartzeko. Deku ganera ondo, ikusten da emetik San Juan, atxata dana, eta ondartza. Bueno, oin ikusiko dugu Urzabal berriaren betiko errezeta batekune, da eurek izango dira karrillerak saltzan. Gaur prepadekuz karrillerak Ari Urzabaldeko sukaldariagaz eta honet dire ingredientia dauzenak. Lehenengo, honek karrillerak eitzen duz, sartenetik paseu, berakatzarekin. Buelta eta buelta, eta gero saltzen duz, boltza baten egiteko a baja temperatura. Lau ordu, 5 ordu, hor gitxinez, dalotxuz horrek. Hau errezeta, kasi basikoe da, baina, gu saltzatan eta ibiltzen garelez beti, bateko sukalki, rabu, eta gure amak erakutziko saltzatan hasi, eta gero batzuk ipini, beste batzuk kendu, eta horregaz errezetagaz honek segiduko dere hemen Urzabal taberna. Ikasle hona da, hemen dalotxuz 4 urte, eta egin dago dana, edo sukaldean, barran, dane, osak, daki danatan. Eta egingo duz gero, pregidu honek berdure danak, suabe, igual beste ordu bete edo, eta dana egin da dagoenean saltza, horren karrilleran jugoak botako txeguz saltzari. Eta ardau pizka bat, baltza, flanbieko hori ardau baltza apurubet, urun pizka botako txegu, eta dana tritureu, barazkiak suertitzela deuku hemen herri honetan, ze itxosotik aparte, solo ona tauz, eta jente asko da dediketzen dauna. Plater honetik aparte, dekuz beste plater neiko bereziak, asko saltzen direnak, dire txipiroiak, bere tintan, eta bakaioa bizkaieraz. Horreri laguntzeko, patata pure egingo dugu. Bueno, Joseba, hemen daukozu gure gaurko proposamena. Nahi dozunean probatu, badakizu nola etorri. Urzabal berrira. Agur! Hau, Paionpeli eta kompainia, artista hutza aiz, eta zeate, ai ama, nola gustatzea iken irire gixatzea, holako jendia berdiu, mekatxiz amaz, lehenoko jendia. Bueno, bezarka da hondi bat, eta jarraitu horrela, eta nakenien etorri egun gana, eta zehoz hemen elkarrekin kosinatuko jau. Bueno, gurean jarraitu behar deu. Hemen behar deuna da, hau, ura jarri deu, ura bakarrikan egosten, hemen esan digu garikoitzek, eskaldatu behar deula, eta normalen behar jatetxean beti hotzetan sartzeitu, gaina hor gogortiten dia pixkat, eta geho salteatu. Ta koloria nabarmentzeko. Ta koloria nabarmentzeko, aladek. Eta gaur, igual, zuzenian ingo deu, bagizu hemen kanpoan gaude, eta momentuan ingo deu. Baina esan dakua, beti, ostutzen badeu, koloria mantentzeu, eta gaina, aldente puntxu pixka gehiago bezala eukitzeko, ez da, gelditute dugu egosketa eta hor eharro gelditzea. Bueno, eta hemen behitu otarraizkake bai, behitu nola idian, sukaldatzen limakin, behitu buelta eman da ze kolore hartzen nahi dian, Hemen pixka buelta pare bat emango izki jo, horrela xe, alde guztitatik sukaldatzen juteko,
Eta hau ja, puntxu eharra hartzen nahi dira. Bale, inbiar deuna da, hemen indeu untxian salda iragatzi. Boide. Eta, egon da 12 ordu, bakizu telebista magia egiten deula, eta patata ere egosita dakau. Eta honekin ingozu krematxo bat, Bai. plateran azpin jartzeko, ezta? Bai, Ze salda, ingozu? patata berrinduko deu, Bai. eta krematxo txiki bat ingo deu. Vale. Hor dago, beitu, saldak, ze kolorekin, ze usai eharra da honemen. Ai, ama. Jamoia, eta dana, Bai. usai harra maten. Jamoia, hori ondo erreta, Bai. gero tipula dana ondo goxatuta. Bueno, nik hemen inbiar detena da, hemen adibidez luzoker hauek eta tipulina hori bai, txikitzen jugu naiz, gero gure otarraizkak platera datzeko. Eta gero hemen lomitoa dazkau garbi-garbi, sartaia ere bai epeltzen jarriko, edo sartaia berua Bai. biharko dugu, ezta? Bai, Ondo bai, markatzeko, ezta? Venga ba, sartaia lomitontzako, berotzen jarriko dut, eta beste sartai bat jarriko dut berotzen, lekentzako. Lekak sartaian salteatzen ditugunean, Bai. Garikoitz, olio eta gatzakin bakarrikan? Bai. Bale, oso ondo, naturalki alegia, ezta? Boide. Ondo, ondo. Egia esan, esan gozun jendeak, hain fina onda zergatik ez tezue zuzenian salteatzen da, ja, eta listo. Kozio pizkat Kozio pizkat ondo etortzen zaio. Zeratik, bestela koipe gehiegi hartzen dute gainea. Eta geho grasientua gelditzen dira. Eskaldau txiki bat ematen badio, geho kanpotikan salteatu, eharra gelditzen dira, eta barrutik xamurragoa gelditzen dira, eta geho gainea digestio iteko, hobeto. Oso ondo. Bale, orduan salda botaek, patata, krema fin-fin bat ingozu, ezta? Oidek. Ze ona. Bale, geho nabazu hemen emagako izu goiara, aber gatzan puntua Gatzeko, daztatzeko, eta gatza hemen dakat bihar bazu. Bale? Bale, oso ondo. Venga, ezin begoaz, hauek jarriko ditut hemen koladoretxo batian, eta listo. Bueno, eta jendia, olako taberna berezi, txukuna, sasoiko produktuak inin zuenian, jendiak zezate izue. Jendia oso klasikoa ezta? Bai, Zela jendia sartzen da, txakan pintxoa, pintxo tortilla, katxi lamar. Oie, esatik zergatik ez dakazu pintxua, ba. Ez que pintxua badakate, beste guztia badakate pintxua. Orduan, gu, zeber ezberdina. Eta bereizten zeate horretan, ezta? Ez da, hola, dana momentuan indakoa dala, ezta? Bai. Eta horra dibidez... Momentua eta berua. Bueno, berua eta platerotzat badazkagu, baino momentuan inda. Momentuan inda dana. Bai. Eta jendia zezatizu, ez da txistorra, ez da no seke, eta ze Oide. Bueno. Pazientzia pizka, pazientzia. Gutxika ja akostumatzen da. Oide, goitu ja jendia, eta ja jendia maztara baki zertakun behar dure, ez da? Baina hasieran, beti izatea, no, lako historiak. Bai, neire pasteleiekin union da, brazo gitano ez aldakazu, ez da brazo gitano, eta ez diten brazo gitano, hori bestiak iten du ere, bai, nire izaten dira. Nola ez tezula iten brazo gitano, eta pastel ruso, eta hori ez talde egiten da. Bueno, hemen, bakoitza beria iteo. Hoi erosteko, bestana. Bestia handao, betikoa dela, eta oso goxua iteula gainea, eta venga, danontzako enbiar du, bizita hontan. Dudiga, be. Ona, zei kolore hartu iken krematxorrek, Hori edalontzi baten hartu da, barra sartu goni janik, ai, ama. Goiz guztia. Ona. Bueno, eta hemen, behitu hau ezutan dazkau, bale, eskaldatuko deu, horrelaxe, behitu, hemen sartzen deu, uretan daude, oso ondo, eta bela segero, iragatzi, eta hemen salteatuko dugu. Bale, lomito ze, osoikan jarriko ditugu o nola jarriko ditugu? Osoikan, bai. Osoikan, bai. Bale. Gatza pizkatekin? Bai. Bale. Gari gatza, eta gero markadu, fuerte, Bale. eta gero trintxau ingo deu. Bale, trintxau ingo, eza ebak ingo deu. Bai, ebak ingo deu. Bale. Orduan hemen, lomito behitu garbi-garbi. Nik oso garbi utzi ditut, baina garikotzek geho moztu duen zen, pixkakillo garbitu berdezu, Joseba, gaineko telita horita, haudein metikulosu, garikoitz, Juten basate maztara konturatuko zeate ere, bai. Bai. Bueno, hemen lomitua markatuko deu, bi aldetatikan, huelta eta huelta, eta hemen behitu, Hau ja, minutu bat eskaldatu behar da, Ba, horrek iten du mordo bat, egostia, eta barruan esartzia, koipeikan guain pregitzen deun garaian. Bale, hemen ingo deuna da, ura soberan dakanak endu, Bale? Eta hau ere, salteatzea. Bale. Venga, ia dana listo dakau, ez da? Bai, hemen dakagu saltza. Bale, hau kanporak enduko deu. Bai. Bihar dezu, platera, adibidez. Jarriko izut. Betu, hemen bi platertxo hau dazka, zubak aukeratu zuretzako. Hau zuretzako, eta hau niretzako. Venga, oso ondo. Hemen, lomito nei, huelta mamer diou. Gainea,
ez dago jendia untxilla jatea gordinikan, ez da? Ez. Inbiar da puntxuan Pizka rosauta, baina ez gordina. Pizka txerri solomua bezala, ez da? Txerri solomuare jendia txerria gordinik ez du jartzen, baina olako parte xamurrak dianian, eta dakiunen aragila gona dala, ez da? Orduan baliokoa da. Bale, ingo izutena da, behitu, Epa, hauek, kolore, marroia, hartzen nahi zaizkide, kantuatu gabe orgatu zaizkide, Gariko, ez lasai nik indakoa da, esaten bazuke berreta zeola, esan Joseba gintzun hori. Hau jarriko izute hemen. Vale. Nik usten eta hoia salteatuta dazkaula. Vale, badakate hemen beste txirladun historitxo bat, eta hemen lomotxoa dazkazu. Vale. Oso ondo. Eta ni hori, ja, usten dut, zukalde zula kudeatu, ez da? Vale, lomito hau hemen dikan kentuko ditut, eta ni hasiko nahi sonea botatzen. Eta sardezka bat hau dateatzeko. Sardezkatxo bat. Eta goiara bat, platergatzeko. Venga, hemen lagako iskia, eta berdekena hartu. Vale? Eta hauek, behitu, hau erabilietarentzako hemen utziko dugu. Horrela hartzen dira, eta zuku desentekin zerbitzen dira, Zeratikan, zuku hau da, zuku berezi hori, deitzen zaion aguatxile zuku hori. Bai. Hain berezia dana, eta batzuk igual horru utziko due, baina beste batzuik gustatzen zaioe, pixkat dastatzeko hartzia, eta gero goiarakin daula gauza goxua gelditzea. Oso goxua. Hori bai, pikantia gelditzea, oso pikante salia etzea zen antzako, piperra bota, adibidez, bertako gindilatxo bat, edo beste piper mota bat. Bale, haue, martorrian papeltxoak endukoet, eta hemen begiratu. Jarriko de botarraizkak horrelaxe, eta goen, danetik pixka botako jau, eta listo. Hemen tipularen nik gehitxo moztuet, ingotena pixka kendu. Bai. Ze plater fina untxilla nahi. Bai. Nola ikusten dek? Puntxuan dago, bai. Puntxuan. Perfecto. Vale, hemen tipula moria pixkat. Vale, hau ere bai, pixka gehiago, venga. Horrelaxe. Guain botako jau, martorri ja. Vale. Ize fina saltza hori. Buah. Uste zue, garikoiz buru berleri jartzean nian. Txak! Da honea dao. Gaina zukaldia dakae, erdi ikusten dala, Bai. Tabernatik, da horrek bere puntua ematen dio ere bai, Bai. Eta, bueno, bezeari hoi gustatzen zaio. Bai, komandak hortikan kantatu, eta zuegre hor ikusi, zein etorri da, bestia, taberna modu. Bai, taberna bat, betiko taberna bat. Bai. Vale, hau area, hau listo, hau ere listo, oso ondo. Ez dakizu eze usai goxuak dauden hemendikan. Ai, ama! Eharra platera indiguena gaur, garriko itzen. Ondo, hemen martorria ingotena da, hola, eskukin buskau, Eskukin pixka buskau. Bota. Vale. Xibul eta pixkate bai botako jau. Bueno, eta garikoitz, udazkena ibeira. Esan dezun bezala guain ontuak eta tortzen dira eta eizare bai, desiatzen nengo zate, ez da? Asko gustatzen zaigu eiza, batxur dalbodiga batzu dauzkau. Bai. Eta gero txoriak eta baita dituzu ere bai, usako usua, bidiarrua, edo... Bai. Vale. Nola prepatzezu usua? Usua, egiten duguna hankekin, gizo tradizional bat egiten dugu, txokolate pixkatekin, eta gero petxugakin gordina, hau bezalako, gordina jartzen diogu gainean, bale? Puntu desberdinak dazkagalako, bale? Perfecto, bai, hola ikusten dezue petxuga, señón, nola ditzen dio frantzesak, hola, odoletan bezala da, hola. Petxuga sangrante. Sangrante ditzen dan bezala hemen, eta adibidez gero, iztarrak isatuta, hola bi testurak topatzen zu, ez da? Hauza, jarra. Bueno, hor aldaka platera prestatuta. Bai. Bikain. Bueno, nik hemen ingo jotena da lusoker pixka bota horrei gainetikan, eta nik ere bukatu ez gure platera. Hemen dakau, otarraizkekin indako zebitxetxua, bale, ezin hobe, eta hemen txe, untxikin indako gauza eharra indio gorkoan ebai. Bueno, launak, azteko eta behin, mi esker horreoteatikan, eta gero bakizue, olako plater goxo, produktuko eta temporadakoak nahi betu zedaztatu, ane hongoa zuen zaigarikoitz, bere kuadrilla guztiakin, zautzan, Masta tabernan. Bueno, launak, agur, ondo pasa.